Nik proiektua idatzi janeko, baina bueno, gero berri idatzi kendu, ez da zer reformulau, eta Dinamora bidaline banien, deialdi aurten, eta horra bidaline proiektu esan eban, venga, urten egin bada, a por ello. Guretzat oso garrantzitsua izan da lehenengo fasea, sorkuntza fasea, oso libreak izan bergarelako, eta Dinamoak justo denpora eta espazioa emoten dutzu honetarako, eta kristona izan da guretzat. Pauso bat izan zen, aurre pauso bat, lortu nahi dutena edo helburua iritsi ahal izateko, baina bai oso pozik eta oso baliagarria izan da bigarren fasea iritsi ahal izateko, eta egurra eman nion, egia esan, eman genion. Askotan gauza ohituta produktu bukatuak erakusten eta sorkuntza bekak emutia ahalbidetzen dozku baita posible izatea produktu ez amaituak, bukatuak eta finituak irakusten. Oso pozik nau, aukeria emuteatik bukatu bariko gauzak baita diala biziri dauzen gauzak.